Lehenengo ariketa honetan, zergetan eskatzen digute berdintza hau frogatzeko. Horretarako, egin beharko duguna da lehenengo gauza ikusiea formula trigonometrikoren bat erabili dezakegun. Hemen ikusten dugu sinukarratu alfa zatibi daukagula. Eta badakigu formularen arabera sinukarratu alfa zatibi bat ken kosinu alfa zatibi dela. Orduan, hortik joango naiz eta probatuko dutea zerbait lortzen dudan. Geratzen zaidana da hemengo hau. Hau da, frogatu beharrekoa. Hemen, egin dezakedan beste gauza bada, tangente alfaren ordez sinu zatiko sinu, idatzi. Eta, ondoko hau, geratuko litzeak. Bueno, hau da, frogatu nahi dudana. Ikusi beharko dut, guzti hau tangente alfaren berdina ateratzen den, edo ez. Orduan banoa, hau garatzen. Ikusten dugu hemen bi bider zerbait daukadala eta gero zati bi. Orduan zati bi hori simplifikatu egingo da. Bestetik, hemen sinu alfa bider bat ken kosinu alfa izango da. Sinu alfa ken sinu alfa bider kosinu alfa zati kosinu alfa. Eta gero gehi sinu alfa. Hau da geratuko zaidana. Biak simplifikatzen eta sinu alfa bider bat, sinu alfa bider kosinu alfa egiterakoan. Hemen, hau, banatu dezakegu bizatitan. Hau idatze dezakegu ere, ondoko moduan. Sinu alfa, zatiko sinu alfa, ken, sinu alfa biderko sinu alfa, zatiko sinu alfa. Eta gero gehi sinu alfa. Eta hemen, fijatzen bagara, zer geratzen zait. Sinu alfa, zatiko sinu alfa da tangente alfa. Sinu alfa biderko sinu alfa, zatiko sinu alfa, simplifikatzen da kosinua. Eta horrean geratuko litzaidake minus sinu alfa gehi sinu alfa. Eta beraz, ezerrez, 0. Eta ondorioz, tangente alfa geratzen zait. Ja, frogatu dut guzti hau tangente alfaren berdina dela. Hasi naiz, hemendik, erabili dut formula trigonometria, formula trigonometrikoa sinukarratu alfa zatibirako, eta garapena eginez, atera zait tangente alfaren berdina dela.